Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, Julen Simon egongo da hemen gurekin. Bera, Iruña Open 2020 Rubik txapelketako lehiakide eta antolatzailetako bat da. Orain, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, putre funts batek 150 familia utz ditzake Iruñean alokairu sozialeko etxebizitzarik gabe. Argazkian, beldurrak mobila bertan behera uztea eragin duela jakinarazten du. Osasuna kasuaren inguruan, Figueras eta Torresen abokatuek Valladolid eta Tebasko lehendakari ohi baten aurkako auziak iragarri dituztela aipatzen du ere Notiziasek. Horretaz gain, beste albiste batzuk ere jasotzen ditu. Hala nola, foruzaingoak 660 gidari kontrolatzen dituela gidabaimenik edo punturik gabe. Edo gizon bat, espetxera bidali dutela Berriozarren bere bikotekide ohiaren kontra hilketa saiakera egiteagatik. 7 herrialdetako militarrek bardeako maniobretan parte hartuko dutela ere jakinarazten du azal honek. Baita Naparraren familia gustura agertu dela Nazio Batuen erakundearekin izandako bileraren ostean. Bukatzeko, eskuinak aurrekontuen eztabaida nortasunaren eremura eramaten duela irakur daiteke Notiziasen gaurko azalean. Eta azkenik, Nafarroak landan ematen diren distribuzio handiaren abusuak murriztea eskatu duela ere aipatzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrean, Iruñako istripuan larri zauritua suertatu zen pertsonetako baten amaren hitzak dakartza. Esanez, bere semea hil egingo dela gidaria bere etxean lasai dagoen bitartean. Argazkiaren bidez aldiz, Bartzelonako mobila bertan behera gelditu dela jakinarazten du. Bestalde, Iruñak kolektibo desberdinei 100 areto eskaintzen dizkiela aipatzen du. Baita PSN eta bere bazkideak osasun kontzertuetarako dirua igotzen ari direla ere. Gainera, Nafarroa Europako lehiakortasun indizean gehien erori dena izan dela jakinarazten du. Futbolean, Atletico de Madrid estupinaren atzetik dabilela dio eta bukatzeko, herrietako bizitza aurren begiradatik ezagutzeko aukera ere ematen du gaurko egunkari honek. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak Urkulluk Zaldibar bisitatu duela dio, drama gertatu zenetik 6 egunetara eta hauteskundeen deialdia egin ondoren. Argazkia Atletiken garaipenari eskaintzen dio, baina bat eta huts irabaziarren Granadari bizirik ihes egiten utzi ziola aipatzen du. Bestalde, Sanders hautagai demokrata bezala finkatu dela ere nabarmentzen du. Baita Donostian putre funtsen iritsierarekin mobilizatzeko deia egin dutela ere. Horretaz gain, Euskal Herria Bilduk lakoari euskararekin elektoralismoa egitea egotzi diola ere aipatzen du Garak. Eta bukatzeko, apirilaren 5eko hauteskundei begira, alderdi eskuindarren mugimenduak aztertzen dituen analisi bat ere iragartzen du azal honek. Berria ikusiko dugu orain. Titularrak dioenez, etxea gal dezaketen 300 sendik Donostiako udalari laguntza eskatu diote. Argazkiaren bitartez aldiz, 6 egun beranduago Urkullu zabortegira joan dela nabarmentzen du. Bestalde, egunkari honek jakinarazten duenez, grafologoek ezin dute irmo ziurtatu ostraketako idatzien egilea Eliseo Gil denik, eta gai aldatuz 2013tik lehen aldiz etxebizitzen salmenta jaitsi dela dio, 6,8%, baina prezioak ez direla apaldu. Horretaz gain, Omako basoaren ondoan erreplika bat egingo dutela ere jasotzen du azal honek, pinuak hiltzen ari direlako. Futbolean, Espainiako kopan Atletiken abantaila txikia hartu duela dio, eta Reala penaltietan erori dela. Gai aldatuz, Salviniri immunitatea kendu diotela ere azpimarratzen du. Iheslari batzuei porturatzen ez uzteagatik epaitzeko. Eta bukatzeko, Moriako errefuxiatuen kanpalekuko egoerari buruz ere aritzen da gaurko berria. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Donibane auzoan greba orokorrarekin lotuta 3 pertsona atxilotu dituztela da. Horretaz gain, Euskal Herria Irratiak funts putre batek Iruñeko 160 etxebizitza sozial erosi dituela ere jakinarazten du, eta bertan bizi diren familiak kalean utz ditzakeela dio. Eta bukatzeko, Bardean eta Ablitasen
Maniobra militarretan 7 herrialdetako militarrak parte hartzen ari direla azpimarratzen du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernua foru berriaren aurka jarritako helegitean pertsonatuko da. Nafarroako gobernuak akordioa onetsi du estatuak apirilaren 4/21/2019 foru legearen 2. artikuluari jarri dion konstituzio kontrakotasunagatik helegitearen auzibidean pertsonatzeko. Hain zuzen, Nafarroako foru zuzenbide zibilaren konpilazioa aldatzeko eta gaurkotzeko legea da hori, foru berria, alegia. Prozesu izapidea da, behin konstituzio auzitegiak konstituzio kontrakotasunagatik helegitea izapidetzea onarturik eta demanda eta aurkeztutako dokumentuak diputatuen kongresuari, senatuari, Nafar gobernuari eta Nafarroako parlamentuari igorririk, haiek 15 eguneko epean prozesuan pertsonatu eta egokitzat dituzten alegazioak aurkeztu ahal izateko. Nafarroako gobernuak hasiak ditu jadanik estatuarekiko elkarrizketak, akordioa lortu eta auzitegien bidea saihestu nahian. Honezkero, elkarrizketarako bideak ezarri dira bai lurralde politikako eta funtzio publikoko ministerioarekin, bai justiziakoarekin. Lansaioaren ondorenko prentsaurrekoan lehen lehendakari ordeak Javier Remirezek adierazi du Nafarroako gobernuak konfiantza duela akordio egoki bat erdietsi eta hala elkarrizketaren bidez konpondu ahal izateko eskumenei buruz sortu diren desadostasunak. Foru gobernuaren iritziz, Sánchez presidenteak alegia horretarako eskumena zuenak araua indargabetzeko eskatu ez izana eta era horretan elkarrizketaren bidea erraztu izana borondate politikoa eta autogobernuari begirunea adierazten dituen keinua da. Ikusi ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur eguerditik aurrera aldaketa batzuk espero ditugu. Goizean ostarte zabalak irekiko dira, naiz eta Ebro ibarrean behe-lainoa sor daitekeen. Gainera, goizean hegoaldeko haizea ibiliko da eta epel egingo du. Arratsaldean ordea haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta hodeiak ugaritu egingo dira, iparraldetik hegoaldera. Ez da baztertzen ipar isurialdean zirimiri pixka bat egitea, batez ere ekialdean. Bihar ostiralean giro eguzkitsua espero da, hodei bakan batzuekin. Goizaldean eta goizean goiz lainogune batzuk sortuko dira barnealdean eta hodei batzuk ikusiko ditugu zeruan. Baina eguerdirako giro eguzkitsua nagusituko da. Temperatura altuenak 17-18 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean eta 14-16 gradu ingurukoak barnealdean. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da, hego ukituarekin. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, baina 1883 urtean, Richard Wagner alemaniar musikagilea hil zen. Egun berean, baina 1894an, Lumière anaiek zinematografoa patentatu zuten. Horretaz gain, 1958ko otsailaren 13an, George Rouault frantziar margolari espresionista hil zen. Eta 1964ko otsailaren 13an, Robbie Williams ingeles abeslaria jaio zen. Bukatzeko, gaurko egunez duela 8 urte, Lillian Bashman estatubatuar argazkilari eta margolaria hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Holtzako zendearekin hasiko gara. Gaur, La Manzana de Evaren proiekzioa eta solasaldia egongo dira Ororbiako kulturgunean arratsaldeko 7etan. La Manzana de Eva emakumeen mutilazio genitalaren inguruko film luzea da. Bertan, munduan 200 milioi emakume kaltetu dituen eta 2030ean 80 milioi neska gehituko dituen praktika honen amaiera argudiatzen duten hainbat istorio kontatzen dira. Kenian, Gambian, Espainian eta Txilen grabatua izan da. Eta proiekzioa eta gero, Fatima Yarrasani filmean parte hartu duen emakume bat egongo da solasean. Uhartera pasako gara orain. Ostiral eta larunbat honetan, inauteriak ospatuko baitituzte. Ostiralean, haurren kalejira egongo da 4:00 eskolatik abiatuta. Ondoren txokolatada eta beranduago 5:00 eta eskola zaharreko patioan zirika zirkusen ikuskizuna.
Gero, 7etan, txatxo pintxo potea egingo dute egunarekin amaitzeko. Hala ere, larunbatean ospakizunekin jarraituko dute. Ordu 2:30 bazkaria egongo da, eta arratsaldean 7:30 kalejira abiatuko da San Estebanetik. Gauean 9:30 bokata banaketa egongo da berdintasuna eta intzoa elkarteetan. Eta bukatzeko 11:30 dantzaldia hasiko da berdintasuna elkartean txaranga deliriumekin. Pasa gaitezen orain Noainera. Otsailaren bukaera arte, Kristina Zidriainen Diosas Menores de Agua erakusketa dago ikusgai kulturetxean. Horretaz gain, bihar, Grietea kontzientzia antzerkia egongo da gazte eta helduentzat sarrera librearekin. Zientzia eta ikerketa umorearekin nahasten dituzten monologoak izango dira, eta 9:00 hasiko da liburutegian. Igandean bestalde, Babian zaude antzerkia egongo da 6:00 kulturetxean eta 3 euroko sarreraren truke. Antzerkia hau erdaraz izango da eta 5 urtetik gorako haurrentzat dago pentsatua. Noainekin bukatzeko, hurrengo asteazkenean, otsailaren 19an, Hunk ipuinak emozioi buruzko istorioak, ipuin kontalaria eta tailerra eskainiko dira 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat sarrera librearekin. Sentimenduak jorratzen dituzten istorioak kontatuko dira zeharkako txirulaz lagunduta. Eta ipuin kontaketaz gain, eskulan bat ere egingo dute parte hartzaileek 5:30 liburutegian. Pasa gaitezen Barañaingo albisteetara. Udalak 2020an autoenplegua sustatzeko laguntzak arautzen dituzten oinarriak kaleratu ditu. Horretaz gain, udaleko gazteria programatik eta urtarrila eta martxoa bitarteko jardueren programazioaren barruan kokatuta, Barañaingo gazteriarentzako ginkana bat antolatu dute otsailaren 25erako. Arratsaldeko 6etan izango da Baragazten, eta izen ematea zabalik eta doainekoa da otsailaren 19 arte. Izen emate epearen ondoren taldeak sortuko dira eta irabazleentzako sariak ere izanen dira. Gainera, Biatz rokodromora ere irtera bat antolatu dute Baragaztetik otsailaren 27ko goizerako. Horretarako ere otsailaren 19 arte eman daiteke izena eta erroldatuentzat 2 euroko prezioa izango du eta 4koa besteentzat. Bestalde, urtero bezala, kultura arloak 2020ko Barañaingo 26. nazioarteko txontxongilo jaialdia iragartzeko kartel lehiaketaren oinarriak plazaratu ditu. 16 urtetik gorako edonork parte ahal izanen du eta gehienez 3 lan aurkeztu ahal izango dira. Beti ere originalak eta saritu gabeak. Kartelak aurkezteko epea martxoaren 27an amaituko da, eta argibide eta oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, sukaldaritza lantegia antolatu du Lagunak elkarteak. Menu oso bat prestatzen ikasteko tailerra antolatu du Kirol elkarteak 5 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Hilaren amaieran ospatuko da, otsailaren 25ean. Eta datorren astelehenera arte izanen da izen emate epea. Ikastaroa, arratsaldeko 5:30 8 arte eskainiko dute. Elkarteko bazkide izanik 2008 eta 2015 urtearen bitartean jaiotakoentzat. Agendari dagokionez, gaur zer irakurtzen duzu, zentzumenak lantzeko jarduera egingo da ludotekak antolatuta. Hala, ludotekako ateak itxi eta Barañaingo udal liburutegira eramango dituzte haurrak 5:30. Gainera, gaur ere eta liburutegian Joana Irigarai idazleak El Diario de Ada bere liburu berriaren aurkezpena egingo du 7:00. Larunbatean, bestalde, otsailaren 15ean, Queen rock musika talde britaniar historikoaren kopia espainiarra Barañaindik pasatuko da. Estatu osoan egiten ari den biraren barnean, Bohemian Rhapsody bira. Queen Forever taldeak izen ona lortu du Got Talent telebistako programan parte hartu zuenetik, finalerdietara iritsi baitzen. Kontzertua 9:30 izango da Barañaingo auditorioan, eta informazio gehiago auditorioaren webgunean aurki daiteke. Horretaz gain, Barañaingo jaiotzazaleen elkarteak ikastaro bat prestatu du jaiotzak egiten ikasteko hastapenak irakasteko helburuarekin. Eta larunbatera arte, otsailaren 15 arte egongo da irekia izen ematea. Bukatzeko igandean, Peña Roja mendira irtera antolatu du Lagunak mendi taldeak, eta autobusera apuntatzeko epea bihar itxiko da. Iruñearekin bukatuko dugu.
Udaletik jakinarazi dutenez, Milagrosako auzo unitateak Irati Errekaren kalean duen egoitza berriro irekiko du otsailaren 17an. 6 hilabetez, eraberritzen aritu eta 357.000 euroko inbertsioa egin eta gero. Barneko egokitzapenen xedea izan da, bertan lan egiten duten udal langileen eta arreta jasotzen duten erabiltzaileen baldintzak hobetzea. Eta horiekin batera, berokuntza instalazioak eta energia kontsumoa hobetzea. Espazioen egokitasun funtzionala bilatu da, banaketa berria egin da. Fatxadan esku hartze arin batzuk egin dira barneko birbanaketari doituz leiho berriak irekitzeko. Eta sarbide zuzena ireki da Irati Errekaren kalera. Eraikinak sotoa, beheko solairua eta beste 4 solairu ditu. Nahiz eta jarduketak beheko solairura mugatu diren. Bertan baitago Milagrosako auzo unitatea. Orain, auzo unitateak ura dagoen eraikin nagusiko fatxadatik izanen du sarbidea. Hau da, Irati Errekaren kaleko 9tik, eta ez patioko fatxadatik orain arte izan den bezala. Bera Iruña Open 2020 Rubik txapelketako antolatzaile eta parte hartzaileetako bat da. Kaixo, arratsaldeon. Aupa, egunon. Zer moduz? Ongi. Gustora hemen egoteagatik. Zu Rubik txapelketetan aritzen zara? Ni 2014an hasi nintzen Espainiako txapelketarekin, Madrilera joan nintzen. Eta hortik aurrera, pixka bat, nazio guztian ibili naiz, txapelketa, eta ere 2 europeotan egon naiz, eta mundial batean, 2017koa. Eta oso gaztea zara ez, txapelketa guzti hauetan ibiltzeko? Ni 15 urtekin hasi nintzen, orain 21 ditut, eta, bai. Baina 15 urte baino lehenago, noizbait hartua zenuen Rubik kubo bat? Ni txikitatik izan nuen kubo bat guztiok izan dugun bezala hor nire etxean. Eta ezin izan nuen inoiz egitea lortu. Baina behin 14 urte edo nituenean, kuriositatea izan nuen eta YouTubeen sartu nintzen, bideoak begiratu eta ikusi nituen metodoak zeudela eta ez zela hain zaila errealitatean. Eta pixka bat gogo gehiagoekin hartu nituen eta orduan lortu nela egitea. Orduan zer hasi zinen YouTubeko instrukzioak jarraitzen? Pixka bat, aurten denok egiten dugun bezala ez dakigunean zerbait egiten. Eta hortik hasita lortu duzu Europako txapelketetan eta aritzea? Pixkanaka denborak hobetzen joaten zara, eta gero aurkitzen dituzu foroak, ikusten duzu jende gehiago dagoela eta aurkitu nuen Asoziazio Mundialaren webgunea, eta ikusi nuen Espainian ere txapelketak egiten zirela, baita ere Euskal Herrian. Eta, joatera animatu nintzen, batera. Eta pixkanaka, pixka bat mundilloan sartzen hasten zara, zeren hor jende gehiago ezagutzen duzu, ere oso azkarrak direnak, eta kubo ezberdin asko egiten dituztela. Eta pixka bat horrela. Eta hemen ekarri dituzu kubo pila bat, nik behintzat ez nekien hainbeste zirenik. Ekarri ditut Asoziazio Mundialak erregulatzen dituen puzzleak. Asoziazio Mundialak da txapelketa guztiak ofizializatzen dituena. Da pixka bat Guinness rekorrak bezala, eramaten ditu txapelketa bakoitzera delegatu bat, eta ziurtatzen ditu denbora guztiak arauak jarraitzen dituztela. Eta modalitateak dira
txiki honetatik, dela, bueno, normala baina pixka bat txikiagoa, dira 2 bider 2 laupegatina aurpegi bakoitzeko, eta baditugu 3 bider 3koa, normala, klasikoa, eta badaukagu ere 7 bider 7 kuboa egiteko aukera. Eta, bueno, gero baditugu ere kubo ezberdin asko, hau adibidez, square one deitzen da, deformatzen dela pilo bat, baina ere lortu dezakegu errealitatean ikusi dezakegu kubo forma daukala eta ere aurpegi bakoitzak kolore bat duela ongi eginez gero. Eta gero baditugu ere piramide, dodekaedro formakoak, denetarik. Orduan, eta honek adibidez badu zerbait ezakit matematika edo logika edo nola zein da trukoa? Berez ez dauka zailtasuna egiteko, metodoa baldin badakizu eta ikasten baldin baduzu, ez da hain zaila. Claro, bakarrik lortu nahi baduzu egitea, zure kabuz oso zaila da, baina teknika batzuekin nahiko erraza da. Matematikarekin, txapelketetan ikusten da gehiengoa bai ikasten duela zientziazko karrerak edo, baina, ez du, printzipioz ez du zer ikusirik. Orduan, zuri kubo hauetako bat egitea mekanikoa ateratzen zaizu? Edo zer zaudek pentsatzen momentu? Bai, azkenean metodo asko ikasten dituzu eta azkenean da pixka bat mekanikoa egitea. Gero izan behar duzu pixka bat agilitate mentala, ikusteko nola nondik joan behar zaren edo, eta azkar pentsatu. Eta gero pixka bat intuizioa, ezakit. Gauza asko, ez? Claro. Bai. Eta hemen Iruñan egiten duzuen txapelketa hau izango da 4. edizioa. Hori da. Eta nahiko, maila altua dago, eh? Bai, hasi ginenean, bakarrik 2 edo 3 ginen Nafarroa guztian, eta pixka bat sortu genuen txapelketa hau, pixka bat ea afizio gehiago sortzen zen, edo agian afizio ezkutua zegoena, ez? Zen azkenean afizio hau bakoitzak bere etxean hasten du, ez? Eta txapelketa da pixka bat intentzio horrekin, ez? Zegotea bakoitzak bere etxean, eta pixka bat elkartzea guztiok eta ratu hon bat pasatzea. Baina ere gero badator kanpotik jendea parte hartzera? Bai, badator Bartzelonatik, Madriletik, Zaragozatik ere, nazio estatu osotik etortzen dira. Eta, normalean ere Frantziako batzuk ere etortzen dira, bagian Baionan edo daudenak ere etortzen dira. Maila nahiko altua egongo da. Bai, badago maila oso altua. Estatu mailako ia hoberenak ditugu hemen parte hartzen, eta ere etorriko da Bartzelonatik, Berta Garzia, dena Europako errekorra duena, begiak itxita egiten. Claro, hori bai ere, ez dira bakarrik kubo desberdinak, gero modalitate desberdinak ere daude ez? Bai, hori, kubo klasikoa egiteko badaude modalitate desberdinak, egin daiteke ahalik eta azkarren, ez? Dela pentsatzen duguna ez gero buruan, baina egin daiteke ere esku batekin eta begiak itxita, badago ere modalitate bat ordu bat ematen dizuna kuboarekin, eta lortu behar duzu idaztea soluziorik ahalik eta murriztuena, ez? Da pixka bat azterketa moduko froga bat, da pixka bat arraroena, eta duela hilabete batzuk arte, zegoen ere modalitate bat zela oinekin egiten, eta aurten kendu dute, Asoziazio Mundialetik, baina ere bazegoen, eta ere egin alda. Eta zer dela eta kendu dute, badago arrazoiren bat? Izan da pixka bat polemikoa, jendea ez zen asko apuntatzen, eta ere zailtasunak ematen zituen txapelketarako, zen aldatu behar da espazio guztia eta gero higienea dela eta zenen beste batzuek nahastu behar dute,
eta horrela, bueno, gauza asko erangatik izan da, baina, bueno. Eta normalean, hontan aritzen zareten jendea edo, ze adinekoa edo, zein izaten da perfila, badago? Ba, jendea gero eta goizago hasten da, bai. Ni hasi nintzenean, ba, gutxi gora bera, media zegoen, ba, 16-17 urtetik aurrera eta ba, 25 hortik inguruan. Baina orain hasten dira gero eta lehenago. Eta orain 14 urtekoak eta hola, badira desente. Eta bueno, badira ere gazte gutxi batzuk, agian 7 urterekin edo 8 urterekin ja hasten direnak. Eta, bueno, bai. Eta adibidez, munduko beste tokietan badago ohitura gehiago igual hemen baino. Zu ibili zarela, ez? Beste herrialdetan ere ikusi duzu nolabaiteko desberdintasuna. Bai, bueno, munduan zehar asko aldatzen da afizioa. Hemen Europan zehazki badago nahiko afizio potentea. Gehienan Polonian badago afizio pilo bat, baina gero ere Alemanian edo Frantzian ere badago afizio ona. Eta gero Txinan ere oso potentea da. Jende pilo bat apuntatzen da, gainera txapelketetan normala da bizpahiru segundutan plazak beteak egotea, bai. Eta bai, kuriosoa da, bai. Eta gero Estatu Batuetan ere oso onak dira. Eta txapelketetan parte hartzeko behar duzu nolabaiteko maila ala edo nora apuntatu daiteke, adibidez Iruñako honetan? Printzipioz edonor parte hartu dezake, ez dago inongo mailarik. Txapelketa gutxi batzuetan jartzen dira mailak, europeoetan edo mundialetan, eta gutxi gehiagotan. Baina normalean izaten dira openak, hau da, edonor apuntatu daiteke eta parte hartu. Hori bai, kuba egiten jakin behar da, noski. Baina hortik aurrera nahi duenak. Eta gainera kuriosa da zenen txapelketa moduan jartzen da, baina berez bakoitzak ez du txapelketa moduan bezala ikusten, baizik eta bere buruaz Bai, bere burua hobetzeko, ez? Hori da. Bakoitzak bere errekorretan pentsatzen ditu eta besteekin denbora onak edo hobeagoak egiten baditu, gehiengoak txalotzen du edo afizio oso ona dago. Eta adibidez, norbaitek izen ematen badu, izen ematen du modalitate konkretu batetan, ala ezakit nola da? Bai, zu erregistratzean apuntatu zaitezke dauden modalitate guztietara, edo nahi dituzenak aukeratu dezakezu. Normalean, astean gehiengoak apuntatzen da kubo klasikora, edo agian txikiago hauetara, ez? Baina, badago ere jendea guztietara apuntatzen dena, eta denetarik dago bai. Eta zenbat jende apuntatzen da normalean? Adibidez, aurreko edizioan zenbat jende egon zen? Hasieran 2017koan egin genuena, jarri genituen 75 plaza eta guztiak bete ziren. Bai. Eta, gero joan ginen pixka bat ampliatzen ez, 100 plazetara, eta ere nahiko ongi joan da. Pasaden urtean uste dut 80 piko izan gainera, 80 ez dut joguratzen, baina 84 edo. Baina hori 100era heldu gabe, baina... Bai, baina hortik doa, bai. Jo, hasi zinetenean 3 bat zineten bakarrik Nafarroan. Bai, asko ondo ditu da, bai. Eta gainera ikusten dugu edizio bakoitzean jendea gehiago dagoela eta ere jende berri gehiago. Beraz, hori oso ona da, bai. Zeren hasieran 60 pertsonetatik agian 30 edo 30 piko berriak ziren, zeren azkenean nola ez genuen oraindik ezer egin hemen, ez? Baina bai, 30 horiek berriz ere parte hartu dute eta berriz ere 20 berri gehiago sortzen dira urtero eta urtero, beraz oso pozik gaude bai. Eta adibidez, zuk etxean
hau praktikatzen duzu, pasatzen dituzu orduak hor kuboak egiten? Bueno, duela urte batzuk bai oso biziatu nagoen. Orain ja ikasketan ditut, baina bueno, bai jarraitzen dut pixka bat denbora libretan ez, pixka bat praktikatzen ez velozitatea ez galtzeko, ja. Eta adibidez, zeintzuk dira zure punto fuerteak edo? Ba, ni oso ona naiz adibidez txiki honetan, ematen duela oso erraza dela, eta bueno, egia da, oso erraz egin daitekela, baina horregatik ere oso zaila da ona izatea, zeren denok oso azkar egiten dute ja. Beraz, behar dira metodo oso konplexoak ikastean, eta oso enfokatua egotea, eta oso konzentratua egotea txapelketetan, zeren azkenean bakarrik segundu bat galtzen ez txorrada batean, ja desastre ikaragarria izan daiteke. Zenbat segundutan egiten duzu kubo hori? Ba, bueno, jende gehiengoak egiten du 4 segundutan edo horrela. Eta, bueno, asko erek dira 3 segundutan egiten dutela. Ni 2 segundutan edo egiten dut, baina, klaro, hori, depende ze kasu tokatzen den edo zein urduri zauden, ez? Bagian pixka bat... Kontzentratuta egon behar zara, bestela? Claro, zer bestela horrela pasatzen da eta bai. Eta txapelketa hauetara jendea ikusle moduan ere joaten da? Bai, ikusle bezala joan alzara, libre da eta doakoa, sarrera. Eta, bueno, txapelketa da larunbat eta igandean, martxoak 7 eta 8. Eta, bueno, larunbatean egia da ez dela jende asko joaten, agian. Bueno, ikusten da ere larunbat arratsaldetan, baina gero igandean ikusten da finalak direla eta ere joaten da egiten dugu Gaztedia etxean, Iruñako Gaztedia etxean, hor aretoan, eta ikusten da lekuak, esarlekuak betetzen dira, eta jendea zutik ere egoten da, beraz. Eta ikusteko polita da? Bai, bueno, agian pixka bat neketsua izan daiteke, agian kubo oso handiak direnean edo askok parte hartzen dutenean, baina gero finalak oso ikusgarriak dira, bai. Gainera, bueno, finala, txapelketaren finala, dela kubo klasikoarekin, egiten dira binaka, 6garrena, 5garrenaren aurka eta horrela, eta oso interesgarria da, bai, ikusteko. Eta gainera oso azkarrak dira guztiak. Eta orain, txapelketan parte hartzeko izen ematea irekita dago, ez? Bai, duela aste bat ireki zen, eta World Keep Association dela Asoziazio Mundiala, hor webgunean sartzen zara, hor daude munduko txapelketa guztiak, eta, bueno, jartzen baduzu lokalitatea edo Iruña edo tal, agertuko zaizue, eta hor parte hartu. Bai, eta ere Gaztedia etxean deitzen baduzue, ere problemarik gabe lagunduko dizuete. Eta gainera, txapelketa baino lehenago, tailer bat ere egongo da, ez? Bai. Gutxi gorabehera ikasteko nola egin edo... Bai, gure intentzioa da ere, afizio hau ez bakarrik gelditzea txapelketan, eta jendea ikasi ahal izatea, ez? Eta ostiral horretan, martxoak 6-an, egingo dugu ere pixka bat tailer txiki bat, jendea hurbiltzeko, ea nola egiten den ikusteko, eta pixka bat hor kentzeko beldurra, ez? Ikusteko ez dela hain zaila egitea, denbora behar da, agian tailerrean 2 ordu direla, ez du denborarik ematen ikasteko osoz, baina jartzen bazara, 2-3 egunetan edo aste batean egin dezakezu problemarik gabe eta gero eta azkarrago joan zaitezke. Horren tailerrean azalduko da, ez? Gutxi gorabeheran nola egin, eta gero ja izango da hori praktikara eramatea bakoitzak bere kabuz. Bai, ikasten da aurpegi bat egiten eta nola izango zen beste mailak. Ikasten da gutxi gorabehera metodoa eta ze pasu jarraitu behar diren. Gero bakoitzak ikusten duenean ja azkenean ematen du ezetz, baina aurpegi bat egitea ia da zailena. Zeren gero ja da oso metodikoa. Ikasi behar dituzu ikasi behar dira, mugimenduak nola diren eta hola,
baina behin ikasita nahiko erraz egiten da. Baina, klaro, ikasi behar dira. Eta tailer honetan parte hartzeko, ez dakit ordaindu behar da, edo izen eman behar da? Ez doaka da, baina bai izena eman behar da, Gaztedia etxean, oraindik ez da plazoa ireki, baina, bueno, hurrengo asteetan irekiko da. Eta kubo bat ematen diogu parte hartze hartzaile bakoitzari. Zuek hartzen dituzue kuboak? Bai, oparitzen diogu etortzen den guztiari kubo bat, ikasteko kuarekin eta gero etxera eramateko eta hor pixka bat praktikatzeko, ez? Eta tailer honetan ze adineko jendeari dago zuzendua? Badago adin minimo bat? Bueno, badago 14 urtetatik 30 urtetara zuzendua, baina, bueno, egia da batzuetan, ere gurasoak ere joaten direla, edo agian ezin diegu eman kuboa edo, baina etorri dezakete ere ikusle bezala, ez? Beraz. Mila esker guzti hau kontatzeagatik. Tardun besterik gabe, jendea animatuko dugu, ez? Bai, ni animatzen du... Eta txapelketa ikustera edo parte hartzera, usartzen dena. Claro, nahi duena etortzea, egiten badaki, parte hartu dezala, ez badaki eta ikasi nahi badu tailerrera joatera, eta bakarrik espektakuloa gustatzen zaiona, ere ikusi dezake eta oso divertigarria dela eta animatzen dudala mundu guztiari joatea. Igual behin ikusita ez, gogoak pizten zaizkizu. Claro, agian egiten duzue, ez? Eta gero ezin gelditu, ez? Bai, niri hori gertatu zitzaidan, hasi que. Mila esker eta zorte on txapelketan. Zuei. Bukatzeko, errepasatu dezagun aste hontako agenda. Otsailaren 20 arte, Garaikide 2020 jardunaldia ospatzen ari da Zibibox desberdinetan. Horretaz gain, gaur Bizitxokoren beste saio bat egingo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 6etan hasita. Bihar, Ponio filma eskainiko da aurrentzat Txantreako Salestarretan arratsaldeko 5:30etan. Eta bihar ere eta ordu berean, Kondestableko Zibiboxean aurrentzako zinema egongo da euskaraz The Wish Fish filmarekin. Bihar ere, baina arratsaldeko 6etan, Artikako Udal liburutegian ipuin kontalaria egongo da. Eta bihar iluntzean, 8:30etan, Roland Anlupen kontzertua egongo da Arga jatetxean. Biharko egunarekin bukatzeko, Txintxarrin 9:30etan, Ezpalak taldearen kontzertua egongo da, eta sarrerek 5 euroko prezioa dute. Larunbatean, Iruñako inauteriei hasiera emateko kaldereroak ospatuko dira egun osoan zehar. Larunbatean ere, arratsaldeko 8:00etan Antsoaingo antzokian, Fermin Muguruzaren Black is Beltza pelikula ikusteko aukera egongo da 2 euroko sarrera ordainduta. Eta larunbatean ere, bertsafaria egongo da Errotxapeako Gorri elkartean Sustraiko Lina eta Julio Sotorekin. Bukatzeko igandean goizean 12:00etan La Pamplonesaren Extrem Beethoven kontzertua egongo da Gaiarren 4 euroko sarreraren truke. Eta arratsaldean Txantreako Biltokian aurrentzako zinema egongo da 5:30etan, Doraemon eta Jolasen Fabrika pelikularekin. Orain eta gaurko saiarekin bukatzeko Esian taldearen idazten bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregotiagatik eta bihar arte. Idazten hasi nintzen, hitzen artean, gure zuloak biluzten. Behatzean, ardentzera
soilik ni kondenatzea. Eta bizitzen jarrai